Bueno, eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta eskerrik asko honetan antolaketan ibili zareten guztioi bihotz-bihotzez. Bueno, nik gaur kontatzenan atorkizue zelan egiten dugun Ane Ortegak eta biok Kolonbiako Kauka eskualdean, Toribioko herrian hain zuzen ere, nasa jugu hizkuntzaren bizi berritze prozesuaren baitan, helduen eskolekin, ezta? Bueno, horretara joaten gara eta hori kontatzera nator. Gure egoerarekin antzekotasun batzuk badituelakoan eta bueno, zenbait hausnarketa eragin ditzakelakoan. Gu Garabiderekin joaten gara, suposatzen dut ezagutzen duzuela Garabidek hainbat herri batez ere indigenekin egiten du lana, gure berritze prozesuaren gakoak zeintzuk izan ziren kontatzen eta pixka bat nola zer egin dugun eta euren gandik ere eurena jasotzen eta pixka bat elkarren inspirazio bile, ez da? Eta hontan laguntzen digu ere, bueno, eta han eta biok bietako ekide gara munduko hizkuntzen ondarearen UNESCO katedra EHUkoak. Bale, Kolonbiara joaten gara esan bezala, eta bueno, Kolonbian 78 hizkuntza gutxitu daude. Gaztelaniena da hizkuntza ofizial nagusia, baina beste 78 hauek ere badute ofizialtasun nolabaitekoa bakoitza bere lurraldean. Batzuk oso egoera xaurgarrian daude, batzuk iaia hilda daudela esan daiteke, baina badira nahiko osasuntsu dabiltzan beste batzuk, edo bueno, osasuntsu baino indartsu eta gogotsu. Eta horietako bat da Nasa Yugue hizkuntza, Nasa herriaren Nasa Yugue hizkuntza, Kolonbiako Kauka eskualdean, hementxe hain zuzen ere, hego-mendebaldean dagoen eskualde honetan dagoena. Gu Garabidekook egiten dugunan dira, hainbat arrotan lan egiten dugu, batez ere plangintzaren eraketan eta hor pixka bat autoritatekin eta egiten den lan soziolinguistiko bat eta planifikazio lan bat. Gero eskoletan, helduen eskoletan, kultur sorkuntzan, itzulpengintzan eta komunikazio kontuetan lanketa berezi batzuk egiten ditugu, ezta? Hemen ikusten duzue, helduekin, helduen eskoletako batzuekin, ez parkatu hau plangintzaren eraketan, hemen eskolak daude, eta ikusten duzue idazten ari direla, ezta? Nasa Yugue hizkuntza 2000 urtean hasi zen idazten. Hori gu heldu baino lehenago, justu eurek erabaki zuten, badakite idazten ez diren hizkuntzak nahiko hizkuntza horiek zail daukatela bizi irauteko. Eta batez ere gaur egun nahiko argia da interneten egongo ez direnek ere nahiko zail daukatela. Batez ere euren biztanleek badutelako interneta, idatzi eta irakurtzen dutelako beste hizkuntza batzuetan, eta orduan euren hizkuntzari ere ate hori edo leio hori zabaldu behar diotela uste dutelako, ezta? Orduan, zer da gukan topatu genuena Anek eta biok helduen eskolei dagokienean, ez? Ikasleen interes handia zegoen, ikasle askok nahi zuten hizkuntza ikasi, batez ere sentitzen zutelako hori lapurtu egin zietela, ezta? Eta nahi zuten nasa sentitu goitik bera, eta irakasleek ez zeukaten formakuntza handirik, ez linguistikorik eta ez da irakasteko moduei dagokienez edo pedagogia hori dagokienez ere ez. Hiztunak ziren, promotore batzuk sortu zituzten, hizkuntzaren sustatzaileak, eta autoritateko hori erabaki zuten, eta batzuk izendatu eta hauek irakatsi behar zutela. Baina, hauek esan bezala, hiztunak bai, baina ez egiten oso ondo nola irakatsi, eta gainera ez zuten hizkuntzaren egitura bera ulertzen, ezta? Eta ikasleek ere ez. Ikasleek askok bazekiten idazten da irakurtzen gaztelaniaz, baina beste batzuk ez, eta gainera ez zeukaten, batez ere ez daukate ohitura handirik irakurtzeko, ez idazteko. Orduan, eta gero bestetik korpusa garatu gabe daukate hainbat arlotan. Nasa Yugue ez dagoen kirol munduan, ez dagoen administrazioan, ez dagoen komunikabiderik Nasa Yugue eraz orain dela gutxira arte, eta orduan, oso funtzio gutxitarako erabiltzen zen, etxean, lagun artean, eta horrela, ez? Orduan,
badago hemen hizkuntza garatzeko beste behar izan bat ere, eta bueno, gogorrari dira eta ondo, baina bueno, hori da, ezta? Eta batez ere idatzizkoan, ez daukate tradiziorik, eta orduan ez dago testu askorik idatzita. Eta eurek esan zigutena zen, ez dakigu zer irakatsi, ez? Guk agurrak irakasten ari gara, irakasten ditugu, animalien hiztegia, koloreak, abestia, baina jakina, abestu bai, baina koloreek zer egingo dugu, horia, gorria, berdea, ez daukat, gero ikasleek ez dute hitz egiten, ez dute motivaziorik gero kalean hitz egiteko, eta gainera aspertu egiten dira klasean, eta gutxinaka uzten dute, ez? Eta ez daukagu metodologia bat edo nola erakutsi, ez? Orduan gure planteamendu izan zen, zei bilbide proposatuko diegu. Eta planteatu, ikasle hauek, irakasle hauek edo sustatzaileak formatzeaz gain, zerbait sortu behar dugu klaseetan erabiltzeko, eta apurka horiek garatzen joan, eta horiekin batera beste batzuk ere formatu, eta horrela joan dadin, ez da. Eta horretarako, behar genuen ikuspegi didaktiko bat, nolabait ere ikaslea motibatuko zituena, eta gerora benetako erabileran baliagarria izango zitzaiena. Eta zertan formatu behar genituen hauek. Lehenengo eta behin hizkuntza zertarako erabiltzen dugun, eta non, eta hizkuntza ikuspegi komunikatibo batetik zer da eta nola erabiltzen da, ez? Hori ulertarazi behar genien. Eta gero, egoera bakoitzak, testuak, horiek edo ekintza komunikatiboiek hartatzen ziren egoerak ze aldagai dauden eta nola horiek eragiten duten ere identifikatzen, eta gero ariketa batzuk erakutsi edo ariketen tipologia zabal bat eurek ero joan zitezen egokitzen ikasketa prozesuan, ezta? Orduan, sortu genuen izan zen nasaiuaren lehenengo urratsak izango zirenak, material batzuk, eta hortan ikasmateriala, lehenengo kurrikulum diseinu nolabaiteko bat egin genuen, eta horrekin batera liburutxo bat, baina batez ere irakaslearen liburua, non ondo esplikatzen zitzaion irakasleari zer zen ikasiko zuten eta nola egin behar zuen, eta non jartzen genuen azpimarra, ezta? Eta gero audioak, bideoak, eta batez ere audioak eta bideoak oso importanteak, eta gero beste testu batzuk eta ariketa batzuk sortu, ezta? Unitate horiek edo egoera komunikatibo batzuk identifikatu behar genituen, horretarako guk Europako referentzi markoaren deskriptoreak erabili genituen, irakutsi genizkien guk hau erakusten dugu, hau horrela eta hau zuen herrian nola egingo litzateke, ez? Eta, pixkat hortaz hausnartzen egon ginen, zer zen, zer ezen, kontu handiz beti gure eskuzuria alik eta gutxien sartzeko, baina konstiente hor egongo zela eta hau ere garbitzen joan beharko dutela, eta oso anedota politak ditugu gaur kontatzeko asterik ez duguna, baina hurrengo batean nahi izan ezkero, egongo da. Eta apurka hor aritu ginen, eta sortu genituen, adibidez hemen territorio nasa, norberak bere territoriaren zati gogokoena deskribatu behar zuen, eta orduan hori zen ikaslek azken ataz egin beharko zutena, ez? Azken ekintza komunikatiboa, eta hor zer gertatzen zen aztertu genuen, ez? Expresar ubicación, qué cultivos hay que dar descripción de lugares, decir cómo son las zonas, qué hay, qué no hay, horregaz eginen hori ezartzen, eta batez ere eurek izan ziren hori definitu zutenak, ez da? Guk gidalan egin genuen. Eta 10 unitate sortu genituen, bai? Pertsonak ezagutzen, gizarte harremanak, ikusi dugun hori lurraldearen deskripzioa, pertsonaien deskripzioa, euren kosmobizioko pertsonaien deskripzioa, eta horren bidez pertsonak, etxearen ezaugarritze bat, herrian zer egiten duten kontatu beste batzuei, erosketa bat egiteko prozesua, eta erritual batean parte hartzea, eurentzat oso importantea da erritualen kontua eta euren kosmobizioa, orduan erritual batean zer gertatzen da eta nola parte hartu behar duen batek, eta ze hizkuntz elementu behar dituen horretarako, ez da? Hau da Nia Finch liburua, eurekin sortu genuena,
hau da, erritualaren unitatearen irudiak zuek ikusteko. Bueno, hemen ikusten zuen badago bideo bat ikusten dute, beste bideo bat hemen audio bat, hemen irudi batzuk eta bueno, hor ariketa batzuk sartzen da, hemen ez duzu ikusten, baina irakasaren liburuan hau, irakasari esplikatzen zaio oso ondo ze ariketa eta nola egin, eta bueno, pixka zelan jolastu eta interakzio bat egoteko hor, eta gero idatzizkora pasatu. Idatzizkoa beti da bueno, ondorio bat, ahozkoaren ondorio bat, eta ez diote garrantzia handirik ematen ondo idazteari, ortografiari eta zerari, baizik eta, bueno, pues, konstientizateko eta gero gortetzeko eta txera eraman alizateko, eta, bueno, apurka idazmena sartzea da helburua, baina ez dago idatzizkoan oinarrituta. Oso importantea hori. Horrekin batera, egin genituen tailer batzuk, bideoak nola grabatu, zer agertu behar zen, alik eta errealinak izan zitezen, ikasiko zutenek sentitzeko, ez zer den egin behar dutena, eta sentitzeko eurek hori egiten dutenean, NASA iztunen moduan funtzionatuko dutela, eta ez, hemen batzar batean, asamblea batean nola aurkeztu euren burua, eta hemen erosketa bat zelan egin, eta bueno, horrela ibili ginen. Ondo pasatzeaz gain, asko ikasten ez da. Gero, promotore hauek esplikatu zieten beste irakasle batzuei zer den egin beharrekoa, eta eurek izan ziren ja hor pixka gitaritza hartu zutenak, apurka. Ikusten duzu hemen, adjetiboak irakasteko garaibateko aekaren ahoz-aho materiala erabili genuen, eredu moduan, eta gero euren irudiak, hemen zuriak, eta batzuk burusoiak, ez dago burusoiek. Bueno, pues hori izan zen pixka prozesua, ez? Eta bukatzeko, bueno, pues guk uste dugu han oso argi geratu zen, eta uste dugu gure euskaltegietan dauzkagun hainbat ikasterekin, edo eukiditzakegun hainbat ikasterekin, ze igual behar bada batzuk usatu egiten ditugu gure metodologia batzuekin behintzat, eta gure jarduera oso idatzizko kontzeptualizazio metalinguistiko handiarekin eta horrelakoekin, batetik behar izan errealei lotuta programatu behar dugula. Hau da, ikasleek ze errealitaterekin egingo duten topo eta horri nola aurregin dela landu beharrekoa. Ahozkoan zentratu behar garela, nagusiki eta oso nagusiki ahozkoan zentratu eta ahozko dinamikak, ahozko ariketak, ahozkoa lantzeko estrategiak, batez ere ahozkoan askoz gehiago ikasten delako. Eta hori badago uste okar bat, idazten duzunean ikasten duzula, ikasita daukazula edo, eta horrek asebetetze faltsu bat ematen digu, baina ahozkoan askoz ere ikase estrategia gehiago aktibatzen dira, eta askoz ere aktiboago egoten gara. Gero meta hizkuntzarik ez edo justua, edo behintzat kontuan hartu gure ikasle batzuek ezakitela gramatikaz eta ez daukatela sintaxi kontzeptu pila bat ez dituzela ulertzen eta usatu egiten ditugula horrela. Gero kulturari eta identitateari lotuta irakatsi behar dugula, hau da ikasleak sentitu behar du beste kultura horretan integratzen dugula eta eskartzen dute, eta bueno, beti da ona, eta gero malgu erritmoi dagokienez. Ezin dugu pentsatu ikasle guztiek lortu behar dutela lehenengo hau, gero hau, ez? Batzuk oso zuzenak izango dira eta ezakit, ez? Eta hasieran gutxi hitz egingo dute, baina ulertzen dute, eta gero hasiko dira hitz egiten, beste batzuk asko hitz egiten dute eta ez dira oso zuzenak, baina komunikatzen dira. Orduan bakoitzak bere erritmo edukiko du, baina guztiak errespetatu behar dira, eta zu pentsatu behar hemen ibilbide bakarra dagoela, eta ez bada iraganeko baldintzara heldu, ezin da pasatu beste ez dakizertara, ez da. Orduan, bueno, hori da gure esperientzia, hori da guk egin nahi dugun paralelismoa, gure ikasle batzuekin, eta uste dut, hausnarketarako bidea eman dezakegula honek, ez da. Orduan, animo, ea ekarpenen bat daukazuen, eta eskerrik asko. Bai.